Hirurako udalak trinketea barrutik eta kanpotik berrituko du. Trinketeaz gain, teiatua, aldagela, komunak eta taberna ere berrituko dituzte. Gipuzkoako Foru Aldundiko diru laguntza baliatuz, kanpotik eta barrutik berrituko dute. Obrak egiteko beharra aurreikusia zuen udalak eta Gipuzkoako Foru Aldunditik jasoko duen 250.000 euroko laguntzari esker, ekainean obra hauek egiten hasiko dira. Guztira, 550.000 euro gastatuko dituzte, eta osatzeko falta den zatia udalak bere gain hartuko du. Oraingo taberna eta aldagelen zatia bota eta berria egingo dute. Era berean lehen eta bigarren solairuetan erabiltzen ez diren balkoiak ere desagertu egingo dira leku hori erabilgarri bilakatuz. Gaur egun taberna behean badago ere proiektu berriarekin lehen solairura igoko dute, eta terraza ere izango du. Gaur egungo taberna maiatzean itxiko dute gauza guztiak atera ditzaten eta botatzeko preste egon dadin. Trinketa ere guztiz berrituko dute barrutik. Eta berritzeko proiektu egiterakoan, kantxa, araudiak dioena baino 2 metro luzeago dela konturatu dira. Beraz, 2 metro kenduko dizkiote. Eta hau, kristalez itxiko dute publikoari partidak bertatik ikusteko aukera eskainiz. Eta lehen solairuak ere kristala izango du tabernatik ikusteko aukerarekin. Obrauek baliatuz, trinketa eta pilotalekua korridore baten bidez lotuko dituzte. Gaur egun, trinketetik pilotalekura pasana izanez gero, kanpoko aldetik pasa beharra dago. Obra hauek egiten dituztenean ordea, behin barrura sartuta, batetik bestera joateko aukera izango da. Eta komunak eta aldagelak partekatuko dituzte. Eta momentuz, proiektuan horrela jaso ez badute ere, Marimi Ugalde alkatearen hitzetan, lehen solairuan ere gauza bera egingo dute. Hau da, pilotalekuko armaietatik lehen solairuan kokatuko den taberna eta honen terrazara pasatzeko aukera eskainiko dute. Aurrerago eta tabernara zuzenean sartu ahal izateko, pasabide bat ere egingo dute Sagasti kaletik barrena.